Era.eus webgune bada noski, baina aldi berean hori baina askoz gehiago ere bada. Belaunaldi berriak euskalduntzeko estrategiaren erakusleioa da zuzen ere, eta proiektuaren atzean Nafarroako toki entitatetako euskara zerbitzu guztiak daude. Izan ere, eremu soziolinguistikoa, abiapuntua edo toki entitateen ezaugarriak ezberdinak izan arren, denek helburu edota helmuga bera baitute. Urte luzez, hezkuntza, familiagizko transmisioa eta aisialdi bezalako gaiak banan-banan landu izan dira, elkarri sobera lotu gabe edo. Hortaz, askotan jo izan dugu familiengana. Batetik, familia bidezko transmisioaren garrantziaz ohartarazteko, beste batetik euskarazko hezkuntza ereduaren onurak azaltzeko, eta azkenik aisialdian euskararen presentziaren garrantzia gogorarazteko, ezta? Bada, era sortzea erabaki zen, ikusi genuelako alor hori guztiak elkarlotuta aurkeztu behar genituela, dena ekosistema baten gizan. Familiek ikus dezaten, gurasoak euskaldunak izan nola erdaldunak asko egin dezaketela seme-alabek euskara ikasteko eta euskaraz sozializatu daitezen. Era.eus bereziki 0 eta 12 urte bitarteko aurren gurasoei zuzendua da, euskaraz ikasten duten aurren familiei hain zuzen ere. Eta, astero, sare sozialetan post pare bat eta webgunean artikulu bat argitaratzen dugu, beti ere aipatutako adin-tarte horri begirako gai interesgarriak edo landuz. Izan liteke irakurtzeak dituen onurak, aisialdiaren garrantzia, gurasoen hizkuntza portaerek aurrengan nola eragin dezaketen, gisako gaiak argitaratzen ditugu, eta artikulu ez gain baliabideak eta agenda osatu bat ditu erak, webguneak. Horiek direlako, esan ginuke horiek direla webguneren indarguneak, bereziki erabiltzaileek gehien bisitatu dituzten guneak direlako. Eta horieri eman dio garrantzia erak, eta bide batetik jada sortuak zeuden euskarazko kalitatezko baliabideak biltzea, eta atal batera ekartzea izan da helburuetako bat. Eta gaur baliabideen kutxa horretan 8 azpiatal ditugu, musika, zinea eta marrazki bizidunak, ipuinak eta literatura, hezkuntza, jolasak, apak eta jostailuak, gurasoendako aholkuak eta eskolaz kanpokoak. Eta bestetik, eta beti ere baliabidei begira, ekoizpen propioak ditugu. Ipuin interaktiboen atala sortu genuen, eta jolasak eta solasak izeneko jolas bideo bilduma bat. Ahozko ondaretik jasotako kantak dira, eta jolas moduan eman ditugu bideoetan. Izan liteke soka saltoan aritzeko, edo esku jolasak egiteko, edo zotz formulak edo gizan jolasteko errazak dira. Eta arrunta proposak dira, errazak direnez, euskaraz ez dakiten gurasoentzako ere aixe ikas ditzaketelako, eta modu horretan guraso horiek etxetik jaso ez zuten hori eman diezaiekete beraien seme-alabei. Era.eus Nafarro osora hedatzen da, beraz, webgunea izanik muga guztiak gainditzen ditu, eta hortaz edonondik sar daiteke Era.eusera. Era berean egia da, eran biltzen ditugun, agendan biltzen ditugun ekitaldiak Nafarroan eta euskaraz antolatutakoak izaten direla. Webgunea 2017an sortu genuen, azaroan, eta egia da emaitzekin oso pozik gaudela, baina handikan edapen fasean gaudela sentitzen dugu. Horregatik jarraituko dugu aliantzak eta lantzen eta lan egiten ahalik eta erabiltzaile gehien lortzeko. Eskuartean dugun hurrengo erronka 3 urteko aurren gurasoei begirakoa da. Haur horiek lehenbiziko aldiz eskolaratzen direnean, ikastetxean izaten diren eskola bilera horietan, erari toki bat egitea nahi genuke. Bide batez, era ere bidelagun izanen dela haien alaba semeen ikasketa prozesuan zehar.